Kaixo, txorien eta rock, ongi etorri beste aste baten, hementxe asten gara beti gainera astelenetan, astelen gozoekin, eta gaurkoan ditugu bi postre, gozo, izanak ez dut da bezala. Zan izun gazia sartu behar dizudala behin, eta orduan aurkezpena izorretako. Baina, abixo kostazu. Bai, vale. Nik betxu, postre onena hemen badau, izango zala, ogixa hartu, txokolatia ezbeteta, txokolate ogita artekoa da. Eta txoixo Pamplona pixka sartu. Bere izandarako eitxia, baina ingo postreoren bertxioa, baina apurtxo bat landuagoa. Eta gainera fruta bebai sartuko zau tartian. Ingo txokolate musa, ogi frigitua eta ananagi. Ogia eruen, esaten, nundoa ogia eta. Hola, frikituta apurtxo bat, laguntzeko. Egia da, ogia eta txokolatia jaten dugu, ezta? Bai. Orduan da, ogia da torradatan eta izaten dugu askotan. Beraz, ez da arrarua postre baten ogixa aurkitzia. Ez. Da, zuk zekartzen zu? Nik zerbait borobila. Ani roskillak ingo ditu, klasiko handi bat gure sukaldaritzakoa. Tartean anisa dauka, orduan hor aurrak ero izan ezkero, erabili alduzu aniz espezia bera, baina bestela ni patxarra egin ingo dute, anisa botako diote xente, eta hoxe, roskillak egin eta fregituta. Gaur alkoholak ingatoz bixuk, zen nik bai patxarra daukat hemen, baina umiendako bertxioan, ez dut zau jarriko. Lehengo ingo ditugu gelatina xaflak uretan hidratatu. Gero txokolatia labanakin zatitxuko, esne gaina berotu eta txokolatiakin nahaziko. Olixua, patxarra eta gelatina gehitxu, apur bat nahazi eta osten utzeko. Gero azukria eta zuringoak arrotu ingo ditugu, txokolate kremakin nahazi eta 4 orduz oskailuan gordeko. Anana oso fin zatitxu, gorde, ogixakin gauza bera ingo eta txigortu ingo. Plater baten oinarrian gero jarriko anana, gainean ogixa, gero koiarakada bat txokolate, geruzak ingo ditugu eta oliba olioakin eta gatzakin bukatuko. Beraz, zuk lehen esaten zinun, baduzela postre gaziak. Eta, hau gazi-gazia ez da izango, ze puntu goza badauka, baina gatza eta oliba olioa izango dautartean, beraz, egia da, nahiko originala dela eta ondo geratzen dela. Lehengo lan hasiko duguna da, gelatina hidratatzen hementxe daukat. Ura, hotza eta gero ur berotan disolbatuko dugu eta hasiko gara lanian. Uste dut, itxo estiela holan seinale bat, hau, hemen dikentzeko. Bai, zu eta nire tamainoarekin anana baten atzean ezaik. Ni estandarra naz, Baina biota, baina nahi dut esan, hori izan izan. A ber, foko horrekin, esan ez dute... Bai, ordo esatik esagezaltzen duten beste. Bai. Nahi dagoialako txoriena ikustia, hemen. Lagunean trukoa da, usaintzeko. Ondo ateratzen bada, anana ondua dau. Ondua dau, bai ez? Txiapata ogi erabiliko dugu, Italiatik jatorriz datorrena, txiapata esan nahi duela, eta, esan, zapatilla esan nahi duela. Azkenean, laua dan, txiapata, zapata. Ez que egia da gero, hor loture egin da, eta hori da, laua dan, zapala dan ogi bada. Hau bi okin italiarrek asmatu zuten, 1882 urtean, izena egerrizkizut. Hernando Caballari, izena jasaten du, eta Francesco Favaron. Bi hauek ikusten zuten zerbait falta zela, orduan Italian gehien saltzen zana, ze ogi da famatua munduan eta oso frantzesa dana? Frantzesa, bagetea. Bageteari alternatiba batero bilatu nahian eta beraien zerbait, txiapata asmatu zuten, eta, gaur egun arte, egia esan. Baina bagetak, bitu, txaniko ogiak, haukin hauen olan garaibat ogixak itxen nagoela olan etxien eta. Eta niretako txapata gaukan zaiena da hidratazio puntua, ze. Pila bat dauka. Bai, pila bat dauka, da nahiko ezea da, ur pila bat dauka, eta orduan gero, eskuekin eta ibiltzeko, ez dana itxasten gatu da, pentsakat oso zaila itxeko. Irinaren pisuaren 170 likidoa izan behar dira. Pentsau, orduan pila bada eta berdin da, batzu normalen ura izaten da, baina olioa ere eraman dezake. Eta hemen dauka, egia da, zuko ikustez hor, bideoetan nik ikusi izan dut, ez? Eta nola, beraien lantzen duten maira, eta, hor pixkat olioztatuta eskuak eta zerreza ematen duen, baina gero azten zazu etxean egiten olakoak, eta benetan, niko desesperantia gaina emateizu, hori, esatuz, irina botako diot, baina orduan emaitza ez da berdina. Claro, erresten dugu irina botatzen, erresten dugu ez itxastea eskuetan da, baina, azkenon bukaerako produktua ez da berdina.
Orduan hori dauka, nik ingoituan anisbolak ere, hainbat eta hainbat errezeta daude anisbolan. Gero, roskillak ingoituan agu. Pila bat daude, eta horregia da, batzuk irin pila botatzen diote, eta batzutan ikusten duzu lortzen dutela olako ore trinko bat, eta beste batzutan nahiko itxaskorra, eta hor komeni da eskuak olioarekin busti, eta horrekin gero bolak atara, roskilla forma eman, eta hor refrigillo. Emaitza, noski, ez da berdina. Jateko bat xamurragoa izango da, eta beste hori da, bat lantzeko erresagoa da, baina jateko ez da berdina izango da. Kroketakin, esaten duena, kroketak egiten duzu olako bexamel lodi bat, gero bolak egiteko ero, erresa da lantzeko, eta jateko, ez da inatzegina, egiten badugu bexamel fin bat, horrekin gero bolak eta egitea, kosta egiten da gehiago, baina gero egia da jateko garaian desegin ingo zaigu hauan, ez? Orduan, hemen berdina, eta ogia honek hori dauka. Oso, no? Txokolatiak daukana, da labanakin moztu bidala. Holan, kremakin eta nahazteko. Ontsa hasiko naz, hemen esne gaina botaten, bero egoteko. Hau, alatabe, holako robot bat aukitzen badozue, guk hemen erabiltzen duguna, azkarra behingo zuen. Bai, eta bestela teknika oso ona da, tableta, guk hemen txokolatearen tableta ezin du erakutzi, publizitatea kontu bati, baina sukaldean jatetxetan zeiten du, hartzen du tableta eta iriki gabe hartu da. Apurtu? Hartu da emon 5 golpe lehor, gaina normalian beti aldamenean norbait bada hau egiten du. Baina, telebizan hori ez dakit, salatagatik ez da oso atxegina, ez da, ez? Bueno, baina praktiko aldera joan da, eta etxean, norbera bere etxean, hartzen duzu, txokolate tableta paketetik ireki gabe, eta emon golpe atzu beldur gabe, ze gaina ez da aterako hortik, eta erakusiko zuen nola txiki inda geratuko zaizuen txokolate hori, bizik lagunak, ero bikoteak, ero zure seme alabak gorrotatuko zaituzte, eman diozun sustoagatik, baina, ordan abisu ematen zaie, ni beti etxean esaten jatetxean normalen eskendu abisatzen zen nahi egiten zen hori, aldameneko insustoa emateko. Baina, bestela, hartu abisatzen dizu, kontuz, banoa, salata tarako dut. Eta hartu, eta holan, hartu da, pla alde bat, eta ikusiko zuetana mamurtzen da, pla bestea, hartu paketea, eta txikituta. Eta listo. Eta ez duzu zikintzen, ez robota, ez taula, ez labana. Bueno, bentxe, 250 mililitro esne gaina arrotzekoa dana, hau da, normalian aukitzen dauela gantzako pulua undixaua kosinatzekoak baino, eta 250 gramo txokolatiakin. Vale, oso ondo. Hemen gainera oso errez dauka, txistakit ikusten da, Imanol, 10 gramoko zatitxotan ja etorden da. Berez, pixurik ez baduko etxean, ez? Hori, pixurik ez baldin badukatzu, erresa da. Musak, gaur, hainbat eta hainbat mus ezberdin daude, badaude musak, hemen izan du, hau trufa deitzen dana, txokolate trufa, eta azkenean dana, bakarrik da esne gaina, gehi txokolatea. Urtu egiten duzu, gero, uzten duzu hori erabat ostutzen, aurden izango ginen esne gain bat txokolatearekin. Gero, arrotzen duzu, eta hori izango zen, txokolate mus bat deitu aldigo baita. Eta bestela, Patrik aurringo duena, hartzen duzu, gelatina xaflarekin deseitezu, eta gero aukera dago, bi aukera dago. Haizea zuringoekin sartu, ero esne gain bat, erdi arrotutako esne gain bat, txokolate nasketa horri, normalean gorringoekin nahazten dugun horri, sartzen diozu esne gain bat erdi arrotua, eta horrekin ere haizea sartuko genioke. Orduan, zuringoak, ero hori. Eta errezaldera nahi bat zu egin, eta zeitun arrotzen dana, nik, noiz erabili behar dut? Etzi sifoi erabiliko dut, eta sifoi bat izaten baduzue, ez honetakoa, moderno itakoa. Horretarako sifoia aukibidea. Bai, sifoia behar duzue, Aitorre baduka sifoia. Aitor profesionala da. Aitor profesionala. Sifoia hemen txorien den ikusi zuen lehen gogunean, erosin zuen. Nik bere jertzea moduko bat erosi bat. Ikusteko nire urrutetik jentiak. Eta hartuta sifoian sartzen duzue, txokolatia urtuta esne gainean, ero txokolatia zuringoekin, eta Ostako sifoia egia da, kriston inventua. Ondo geratu zara. Eta gero txokolatiai eman zaike zapore desberdinak, aldozuin txokolatia eta esne gaina bakarrik, edo zaporiek sartu. Guk azkenean laranja zaporia nahi dugu, beraz, hemenen leikena da, laranja baten azala birrindu. Aldan hain da, laranja patxarra erabili. Limoiana, ez dakit, azkenean gurezu zaporia eman. Esne gaina bebai alda infusionatu kanela apurtxo batekin, vainillakin. Laranja bera baita hor sartu, laranja bera bai, azalakin, apurtxo bat. Apurtxo bat nahi duguna. Eta guk, nahi dotzagunez, ikutu hori eman oliba olibana,
oliba olioa bai, hementxe sartuko. Oso, ondo. Beraz, zapore potentzia aukala, baina goxua. Nik horrez dut, irakurri dut, baina nire zait gertatu. Zuri inoiz, irakin du eta urtengo zuen txokolatia, ez? Hoixe ba. Oso, ondo. Anana jandozunean, hau da, anana jandozunean, inoiz mingaina pikatu indizu? Bai. Bai, sentsazio hori? Xafla batekin ez, bai egia da jaten badot, erdixa edo jaten badot, bai azten jaten aia, ez da pikantia beholako kilikili batzuk edo, bai. Bromelinaren kontua da hori. Bromelina da, ananak, kiwiak eta badaukate baita. Daukaten, bai, badaukate. Kiwiekin ez kapasa entzima sekula. Entzima hau badaukate, eta ez da kaltegarria, Hau da, antioxidatzailea da, bromelina ona da, Baina horrek egiten diguna da, mingainean, pikante puntu ematen digo, honek proteinak deseiteko, entzima honek proteina deseiteko gaitasuna dauka. Asfaldi ez du guinan, eta zitzen txorinen, Bai? Egon zan broma kontua? Bai, eukiten genuen. Bueno, badauka entzima horrek, hori proteinak deseiteitu, orduan mingainarekin kontaktuan dagoenean, bakizu, guk gure gorputza beti dauzka alerta sistemak eta ez? Bueno, nabaritzen du, bromelina nabaritzen du, eta orduan, pikante egiten digu sentsazio hori izatea. Baina, errepikatzen dut, ez da txarra, anana jan, beldur gabe, kiwiak jan, eta bai esaten da nik entzuten, bai gertatzen da, anana asko jaten duzunean, zulotxoa moduan egiten diela, mingainean, eta hori badago jende bati, gaina kalte, ez diotela ondo egiten, Edo igual batek pentsauko da, alergia edo auki dioten, ez da. Ez, baina hori, aipatzen dugula, zenbat aldiz itzen dugu, alergien kontua gaur egun nola dagoen, zenbat etxean zenbat mediku daukagun, bera bakarrik diagnostikatzen dela hartuta, pikante hori da, ananai alergia dia desien dugan, ez. Lasai egon, hombre, pustu egiten bagara, eta granopila bat ateatzen bazaizkiuta, noski, medikura joan, aurrena, zuek autodiagnostikatu baino lehenago, medikura joan zeitezte, eta arek esango izue. Hementxe, nik uste dut, inobezek ez daukala txokolate alergia. Ez dakit norbait existuko da, baina... Ni lagun bat ez dut ez da iola gustatzen. Ez da iola gustatzen. Arraruak, jende arraruak badago. Danetiko marra mundu. Hementxe behitu, zelako distiratxu dauen, zelako polik. Eta honei ontsa gehitxuko zau, esan dakoa, zaporia emateko. 70 gramo oliba olio. 30 gramo patxarra. Patxarra hori, nik laranja patxarra, baina gero badauz... rona, whiskia, da txokolatiakin beti ondo doi esenak. Txokolatia eta patxarra, bomboiak eta beti... Ondo eskontzen dio, ondo. A ber, trufak egiten ditugunean, zer normalean, bakoitzak bere gustukoa, hor, brandia, izaten da, baina bakoitzak bere gusta da. Gelatina bebai, barrura, azkenean gelatina hidratatu dugu, eta ontxe beruakin desekin ingo da. Oso ondo. Bere, zauna, astera goiaz, eta ontxe bai zigor, edu da momentua, txokolatia ez totolan apurtuko, baina zarata ingoz arrautzak arratuko ditu. Bale, lasa, bai. Zuringoak esan duzu, gaina, zuringoak erabiliko ditula. Bueno, gorringoak ez ditu zertako erabiliko. Gero igual tortillatxo bat egingo. Vale, nahi dut esan, gorringo hauek nahi izan eskero erabiltzea, bai egiten dana da, nik lehen esan izo. Gorringo hiek, inaldo ditu arrotu gorringo hiek, gero, txokolatea gehitu gorringo hiei, jaina izea sartu diola, eta gero zuringoekin. Hori izango zen modua txokolate urtu bat, hartu, gorringoei bota, azukre bai hor, eta gero zuringoak arrotuta, eta hori izango zen beste mus bat. Zate izuet, hainbat eta hainbat erzeta daude musanak, eta gero dago jendea Euskal Herrian musean ez dakina jolasten. Ni bezala. Naiz eta... Eta Euskaldun karneta daukatzu? Nire kuadriatik bota nahi izan daute. Baina... Beraik esaten dute, moduan, saiatu naiz... Bueno, nahi saiatu egia esan, 3 aldiz eseri nahi zeuren ondoan, da esan dira, mutia, kaspertu iten, urbanoa. Zu gainera lehioan ikasi oso. Bai, eta? Baina nintzen... Universidadien eta... Piraiten zeuden arraro batzuk, piraiten zutenean eskalatzera guten zienak. Egun guztirako, beti dago norbait horrelakoa. A ber, kongi neukan laguna, santutxukoa. Are zeite zuen, eskalatu, besterik. Txurdin azidan tuneletan, eta gero zeiten genuen, eskalatzea beti. Orduan, nire pirak, ama jute, eskolara juten nintzenean lehioara, motxilakin ikusten ninoen. Mazoan motxilakin, sokakin da. Ez, gero klasia bukatuta gero agian eskalatzera jungo gara, ez dakit, ikusiko du.
Eta, claro, hori izan, neguan iluntzen zuenen zeitu. Eta baina, rokodromora jungo. Eta egun guztia eskalatzen, baina, bueno, titulua daukat, John Charlie kemona. Titulo hostelero. John Charlie, bakizu, no, John Charlie. Bota. Juan Carr. Bueno. Nera itxa John Charlie ditzen zion. Bai. Bai, John Charlie. Izen ona. Hementxe, zuringoak ataratzeko, bueno, holan modu seguro bat, hau etxian bakarrik egin. Edo txoriene nire etxia baita. Hemen, jolasten ibili beharrian, eskuakin, bueno, ondo ataratzen dira, da gero horrek, gainera, txerri gantzaukiko daude, arrautzak, esuan tortillatxo bat egin ondo atarako da. Zuk esan duzu, Nik esan dut, bai. Kopisa bainetzu. Zuk beti zatu esunez. Bai, eskerrik. Hementxe, zuringuak eta azukria eta hau ingou arrotu. Danik, ez dakit zenba denbora goizen, alez? Baina? Zure zain? Ez magia truko bat. Bai, ez hori da, gero arrotuta etorreko gara, ez? Ez, txoin, baina, magia truko bat, Vale. Ikusi, 1, 2, 3, 4, 5. Hala! Olako gaiu, hau nun saltzen dute? Pasako zukero. Ez da izen bat iraguko degun. 5 euroko deskontua txoriene kodearekin. Bueno, hau arrotuta daukogunez, ointxe izango da biak nahaztia, eta hau bai, joan bidala, oskaiura zuzenien, ze? Bai, gorputz hartu behar du. Hotza bia dugu. Bai. Orduan, bueno, hemen txaukat. Silikonosko koiaria, nik uste horrek baino gehiago lagunduko estalako. Sondot. Poliki, ez? Hori da. Gehitzen, eta hemen nazten, da nahi duguna da, haize hori lortu duguna aldan einean. Ez geiztia. Ez geiztia. Eta gizut. Itali. Mi esker. Hau bai dala, irudi txokolatearena. Ez dago non baiten txokolateareko lako, nola da? Txokolate festa. Ez, hauek tratamendua egiten dizkizu. Balnea, holako... Bai, bada. Txokolatearekin. Apur bandizuna, ez? Ez que ez. Gero, claro, jende ez da dutxatuko horrez. Gero zeiten du, normal... Hartuta postre moduan atazten zaituzten bai batera. Hori gero kenduko ikaden gotu, Hori itxen dabe ardoterapia da, arduekin da mahatzakin eta bai, itxen dabe holan upategi batzutan. Eta? Nik ez dakit, ez daukat esperientziari. A ber, beti eraman izan dena da lokatzakin. Zegatik egiten da lokatzakin, asalandako ona da, ez duzu jaten, ez da tentazioan erortzen. Lusok erbikin holan begitan. Horrek egiten du zerbait, horrek deskantzuan ero laguntzen du, ez? Hori oso irudi tipikoa da. Pelikuletako eta beti izan da, ez? Bai, ez? Bai. Ia ba. Holaxe, eskerrik asko, zigor. Hori gero, atzamarrakin jateko. Dana, hemen, ez da botatzen. Ezer. Ondo. Ikusten duzu gainera zelako koloria hartzen dauen, ez da kolore holan iluna txokolatiana, ze txurixekin nazitxa. Eta, holaxe. Eta baina, bueno, horrek... Jateko pres badau, baina nahi dutotzaguna da, gorputza emon, baina berez... Horrek kontutan euki gelatina daukala. Orduan gelatina horrek oin ostuin behar da, gorputza hartuko du, eta gero geratuko zaigu. Bueno, mus baten irudi azkenean zer da, ez? Hau katillo batzuetan jarri alken nuke, gero hor bertan utzi, eta gero egiten dana da, bueno, pixka trinkotu egingo da, ez? Gorputza hartuko du. Ze txokolatea ere ostu ingo da, txokolatea ostutzen danean, bakizue, solido da, naiz eta, bueno, esne gaina bota diogun, koipea bota diogun, hor olioa bota berrean, hau gurina botalko genioke, horrekin beste zapore puntu bat izango zen, hau esan dezagun Patrikin duena osasuntxoagoa da. Berez horre, bueno, osasuntxoa da? Olioa bota berren gurina, mus batek normalen gurina erabiliko genuke. Osa, gabiz, koipe bat behar dugu. Dietarako platera egiten gabiz. Esan leike. Bueno, koiaga txiki bat. Hau da betikoa, esan da, panel azukre erabiltzen du nik, ero ez da izena. Bueno, azukrea dira. Eraili aldozue txokolatea baita 180 kakaoa daukana. Bai, azukre gutxeo dauka, baina koipe pila bat dauka. Orduan, dena bezala, neurrian. Ez pentsa, kalidade hobeagoakoa dani izateagatik eta osasuntxuagoa kakotza artean denik. Neurrian, ez da txarra. Hori da. Orduan, kontua, neurria zenbat jaten duen. Hemen aipatu izan du, lagun bat jarri zeten dietan, eta fruta pieza bajan behar zuen, atzaldean, da zer, esaten zuen, baina, ez du zagar bajango, ez? Da jaten zuen, anana bat, olako meloi bat,
Olakoak ziren, karo, ez dela, esan duzu. Karo, zagarrakin kilo bat izango da, ez? Ez, zagar bat, udare bat, gerezi bat ez, noski, eskukada bat gerezi. Baina, bueno, hori bakoitzak bere interpretazioa egiten du, eta honek bere aldera bultzatzen zuen. Bueno, batei holan, fruta askako nahi gustatzen, ahabi bat. Hori da, eta horri, maspaxa bat, jango zuen, orduan. Eta ez da berdina fruta, hori, lehorra, fruta moduan, ez, freskoa jatea. Hor, esango zuen, ez, nik eskukada bat, honek, aranpasak jandi jut. Bueno, aranpasak ere, gizue, kontzentratuta, eskukada batean sartuko dira aranpasak gehiago, aran freskoa baino. Eta hor, bueno, horiek azukerrek kontzentratuta gehiago daukate. Baina, bueno, ez du esango gu txarra dienik. Hor, ja, medikoa segun zen esan zuen, edo dietistak, edo denolakoak, hori da, da bera egin kasu. Baina, bueno, noiz behinka, holan, posteren bat jatia, ondo etorten da. Eta gaurkoan, esan dakoa, betiko txokolate hogitartekoa, berrituko. Berzio, berria. Eta hori da, eta ointxe ingotena da, ogixa, holan, txapataz antzerako edo olako barra bat, moztu ahalik eta finen, eta hau ingo duguna, frijitu. Lehen, oliba olioa sartu gotzau postreai musai, eta gero bebai, oliba olio txorrota bat sartuko zau. Baina, honetan, azkenean, ez da interesgarria ze ogixan zaporia nahi dugu, ahalik eta neutruen. Orduan nik, kilore oliotan frijituko dut, eta olixua bero dauenean, honek izango da, frijitzia, eta listo, ogila frijituta. Ez dauka gehiago. Eta garbi aldera fondo, eta neutro nahi badugu, labean. Hartu labean, eta fin nahi izan ez gero, honena da, hartu, izostu ogia, eta mozteko erreso bada izostuta badao, fina olortu dalduzue, bestela bi papelen artean jarri, eta arrabolarekin, emaio zuhor pixkat, eta lixutu, eta gero, labean nahi izan ez gero, labean txigortzen duzu, eta horrekin, esan dezagun, osasuntxu aldera, baina zeletxe. Eta gero, ideia izango zan, jatia plater baten, ogi frijitu bat, txokolatia. Milorri bat egin behar duzu, alata be. Txokolatia espada oso egunkorra geratzen edo, espajatzu zuei egunkorra geratzen, ordu gutxi egon diralako. Gelatinakin, ez dakit, txartu ibirizarielako edo, txokolatia katilu baten, holan, gainean, eta listo. Azkenean, gero dana hor barruan naziko da, eta izango ditu hemen ananaren entzimak hori dana digeritzen lagunduko diutena, ez da binungo arazori. Bueno, txokolatearen inguruan, kakaoen inguruan, bakizu kakaoa nola saltzen dan gaur egun? Nola erosten dan? Ekoizliai, zagit. Baina presioa? Etorkizuneko kakaoa erosten dute gaur egungo merkatuaren presioan. Horrekin, hori aldatzen ari dela, ze hemen behin baino gehiotan... Pila bat igo da txokolatea, Pila bat igo da txokolatea. Pila bat igo da, lehortea daude, kakaoarekin gero eta arazo gehiago daude, eta orduan ja ekoizleak eta ez daude hain salmenta honen aldeko. Hor, nik gu beti bitorrei bronka botatzen genio. Etxe barri lan egiten genuenean, han zegoen anboto txiki. Anboto txikik erosten zituen perretxigotan zan, tipo Durangaldeko abilena berazan, da arek zekiena, arek lortzen zizkizun edo zer. Eta onjoak lehenengoak hasten zienean, lehenengoak oso garesti oten dira. Eta gero jetxiten da presioa, pila bat. Honek jartzen zion, bitorrek presioa jartzen zion. Izaten zala, aurrenekoak atera zienean, pentsatu, aurrenekoak atatzen dira, laro eta 10 eurotara kilo. Berak hartu eta jartzen zion presio bat. Urte guztian, 50 euro. Eta urte osorako jartzen zion. Denboraldi hori, denboraldi guztirako, eta gero, kontua zen, 50 erosten zizkiola, 30 zeudenean baita ere. Baina berak esaten, ni nahi dudana da, beti onjo honena niretzako, eta zure onjo guztia niretzako da. Hori nahi dut. Orduan, batzu esaten zuen, baina, eta egia da, hasieran, 50 eurotara zegoenean, berak 50 eurotara erosten ziola. Orduan, nik gure kalkulak egiten genituen, eta gero gaina, segun ze onjo urtea izan bada eta asko hon bada, pilo bat jaisten zen. Eta gure kalkula egiten genituen, guk uste genuen, pixka galtzen juten zala, galdu, gutxiago irabazi. Bestera ez zauen egingo. Ez zauen egingo, baina beti izan da teoria horretako, nik badakit aragia erosi dira beste batzuei eta beste ekoizle batzuei da, nahi dut zuen, arraia, arraia oin ekoizle berriak, nahi dut zure arrai onena.
Baina presioan, ez berdin zait, presioa ez dute, diru kontuak berdin zaizket. Onena niretzako. Ja. Beti onena. Eta, bueno, azkenean bada, ez? Berai esaltzen dutela, eta hemen aipatu izan du gaur egun jatetxe batzu daude, presioak dana asko igo danez, eta beraien menua ez dutela igo nahi, eta, esaten dute, bueno, igo inbardu, produktu hau ezin dute eman menuaren presio honetan, gaur egun igo danakin, orduan. Eta ez dut nahi ezer merkeagorik, beste produktu eskaxago ez dut eman nahi. Hori da, apurtxo bat igotzean aldik, txokolatean presixua, honekin ez, presixua esan dut zutenean, ezke lehen gogunean joan nintzen txokolatea erostera, segaztain jaten, eta normalian, txokolate desente erosten dut. Bale, xafla bat moztukot, ananana, gure sandwicha eiteko, gure fruta hogitartekoa, eta bai, txokolateak inontxe, aipatu dosunean, ni konturatzen dela lehen gogunean supermerkatuan, zenbat igodan txokolatea. Ze baduz honet tabletak haundixak aukitzen da benak frutu lehorrak, urrak, bai. Nik lehen gogunean, 2,89 lehen erosten dauena, 7 eurotan dago etxe. Berdina? Nik uste berdina zala, Igual, apurtza bat haundixak, baina benetan. Ostra, baina ezin da, inbeste Nero desan, bitapikoen erosten zen duna, Laura, ja, bikoitza da, baina saspira, astakeri bat iruditzen zait, saspian erostea, ez da, igual, ekologiko izango, izango zen, txokolate, bio, ez zeukan nolan jarrita eskinean, kaltzio gehituta. Benetan nik esan josak, barua. Eta azkenean, egin hauena da, txokolate barik joan etxera. Ez, bakarri nahuelako, eta hundixe ezalako. Gluten free zeukan. Ez. Ez da, Urrea ez da. Ez da. Atako ez da zuplatea txikitxo bat, Bale. Ez egia da txokolatea, orokorren, basaete txokolatea jatekoak. Ontxe txokolatea ipatu dugula txokolatean beha, noia? Baina ez dakiz plater nau, hemen behiratzen, ez daiz zeinetan... Bat txikitxua. Txikitxua, bale. Zutan konfiantza daukat. Txikia... Gero, beste hau txikia da, nik uste... Txikia. Zer, aukeran, zein nik beste jasengo ditu. Nik uste hau da kafia jarteko gainean, baina... Bale, hauek ez, bale? Txiki hauek ez, bale? Ja, zujun, zein gehiago? Hauek, hauek ikusten duzu, hoi ondo, bale? Luzengan... Hau aukeratuko, Bale, hauek kanpo, bale? Zerbait gehiago? Koiara bat, no sabes? Bai, noski. Atara bebai lau. Honekin koiara. Vale, orduan, geruzak alasaina bat izango bezala, bitxunen testura. Testurakin ez du egiten, ezer? Zelako... Testura bako zeinek nabaritzen duen ondo? Mingainak. Hau zapaian hor... Jak. Ingo bakotzen dako bat, ez da euskero zatitzeko... Bai, hori mukaukoa, komplikau izango da, Eta nanan ondoa gainean gero? Hor jarri hotzat. Espien zeukan? Bai. Eta hau izango zen, lehen, zaipatu osasuntxu, hau izango zen eguneko nire fruta razio, Anana pusketa horrekin, ero. Hori da. Gorantza, oso ondo, venga, a ber. Horretea putxoa gehiago. Eta gero, nahi badugu gainean, oliba apurtxo bat. Eta gatz larria edo gatz eskatak. Hori, bai ala bai. Hola, xapurtxo bat. Eta jarriko zau, oliba hau. Ia zabaltzen dan, gara. Itxita dauta. Hola, xezai. Gaitzerdi, noiala, crossfitera. Eta hori zabaltzeko gaina zen. Baina, bueno, ni uste gehiago zen baina kontua. Bueno, karo, zeratxe hartzen die hemen urtzen, hau bero ezagurak. Claro. Beraz, jan behitxugu, askar, gure txokolate musak. Enbido. Ostra, biteli, hau dana sartuko? Venga, edo goikua. Billo, hola jan alda, ez? Vale, pintxo bat. Hau izango zen pintxo bat, oinarriat. Ona. Oso goxua. Bai, kuruzkari. Tantxo zaukau? Anís? Roskilla. Txona.
anis roskillak. Eta hortarako, hau ez da ura. Bitolan, loditasunarekin nabaritzen da. Hemen beste zerbait dagoela. Eta hau anisa botako diogu. Beste osaiak hemen dauzkau eta hau nola batuko ditun? Horrela. Olioa laranja azalarekin batera zuten jarriko dugu eta irekin aldi bat emango dugu. Kopor batean, esnea, arrautzak, anisa eta azukrea nahasiko ditu, gero olioa botako dugu eta irina legamiakin gehituko dugu. Hau ondo nahasi eta pixkanaka eskatzen digun irina botatzen joango gara. Behin bola trinko bat daukagunean, pausatzen ordu berdi utzi, gero bolatxoak aterako ditugu hortik, roskilla itxura eman, oliotan frijitu eta azukre eta kanelatik pasa ondoren zerbitzan. Orduan, esan dakoa, hemen hainbat eta hainbat errezeta daude, roskillana, eta batzuk egiten dute hartuta dana hotzean, hemen nahasi eta laranja azala, ze laranjan zapore izaten dute, laranja azala birriunduta botatzen diote. Nik, hau, izeban errezeta da, eta berak egiten zuen horrela, eta batzutan esnea ere hemen berotzen zuen, baina hemen, holako oliba-olio fin bat, 0 laukoa, hartu, honi irekin aldi bat emango dio, eta honek emango dio laranja zaporia. Hala ere, gehien emango izango duna, anisa izango da, zerbaitegatik deitzen dira, anis roskillak. Orduan, hau, zutan jarriko, eta hemen, bi arrautzak askatuko ditut, eta ero botako ditut. Anisa, esnea, eta azukrea. Eta hauen azten. Enakixena, daukiela, erroskillak inteligentzia puntua. Badauzela, erroskilla, gu bezala, ergelak, eta adimentsuak. Eta egia da, hemen Euskal Herrixan, nik ez sekula entzun, baina alesekin egonaz berbaiten, eta ustot Madrilen, holan deitzen jakiela, badauz ergelak dienak, eta hone die, bazkenean, ogixen soberakinekin, aurreko eguneko ogixen soberakinekin, iten zien horako erroskilla batzuk, bastante simpliak eta humilak, eta holan gainetik SBS zabienak eramaten, eta gero dauz, adimentsua dienak, aputxu bat dotoria badienak, eta gero gainetik azukria jartzen jakienak, holan azukre urtua, glaseatuak. Gero Santa Clarakuak badauz, gainetik eramaten dauela merengia, badauz frantzesak, gainetik almendra holan txikitua, eta gero dauz itxuak, erroskia itxuak. Eta hori da, niratako gaietak, zedi erroskiak, baina zulua tapauta. Beraz, gaietak, ez? Edo opiltxoak. Opilak, ez? San Blas honek opila bezala izango da zerbait? Erroskia itxuak. Bitxo. Sekula entzuna bera. Beti gauza berriak ikasten hemen txorien. Bai. Zuk baukotzolan erroskilla gogokuak, zure izebanak imagiatzen. Guk etxean, guk beti nik hauek ezagutu izan ditut, eta lehen sasoi batean amak desente egin zituen, oin, ia da urteak ez ditula egin, baina urteak benaizela gogoratzen, uste dute lehengo etxean bizi ginenean, berarekin bizi nintzenetik, eta hain baditut dena jaten dituku juten garen erako. Orduan, egia esan, aspaldi, eta nik beti roskillakola ezautu ditut. Hori bai, gure etxean, amak, azukreti bakarri pasatzen ditu. Kanela, hau, hemen kanela botako dio, nik gustatzen zaidalako kanela pixka. Kanela pixka botako dio, eta hemen pasako ditugu. Baina bestela gure etxean dia azukreti pasatutako. Nire etxean bebai, bakarrik azukretik. Hemen, ja, honek irekin digu, eta esan dako, hemen dauzkagu. Arrotzak, anisa, bota digula, holako txorrota bat, ez da, 60 mililitro gutxi gora bera, eta ero azukrea. Oin ingo duna da, hemen, azukrea ondo nazi hidratatzeko eta urtzeko, eta ero botako dugu hemen, olioa pixkat utziko dugu. Epeltzen da gero jungoa, irina botatzen, nik hor, irina zieran, bota behar diozue 400 grama ero olak. Baina gero, desente daukat hemen, botatzen jun behar gara. Eta gaina errezeta guztietan, horrela da, jun botatzen eta azkenean oreba lortu behar du. Lehen esan dizueguna. Lortzen ore lantzeko erresaua bat nahi baduzu egin, irina bota beldur gabe. Errezeta batzuetan kilo bat ere ikusi izan dut. Eta horrek bota, eta ero, lortuko zuen, eskuekin lantzeko olako ore bat ikusiko zuen, eta horrekin, bajateko ez dira inatzegina, besteak aizetsu hauak, orduan, jungo gara botatzen, eskatzen diguna. Orduan hor belarria adi, eta eskatzen diguna, hori botatzen jungo gara. Ez da duzunean, familixako errezta bat dala, nire familixakoak beti neurriak eksaktuak eta denbora eksaktuak ez dauz, beti da. Ez existitzen hori. Eskatzen dotzuna, eta zuk ikusten dozunean, eina dauenien, eta holakuek. Bikarbonatua, sobre bat, 16 gramo, hemen hasiko ditugu, eta
oin, ingo duna da, bueno, olio ona bota, eta gero, irinarekin nazten jungo gara, eta, bueno, hemen lortuko du, gaurko, bueno, orea eiken jun, eta ero hor sartei badukat, kilore oliotan, 0,4 olio batean, horrelako batean frigitu, ez erabili olio extra virgina horretarako, mesedez, hori beste gauza batzuetarako, ordan hori. Eta egia da, lehen, igual, erroskila pila bat itzen ziela, gaur egun zuk ezadozu, zuramak aspaldi ez ditxula egiten, eta egia da, gaur egungo etxietan, beste postre batzuetara joten da, igual ezain tradizionalak. Bai? Baina, bueno, garai baten, ez dakit, bazien olan nortasun ezaukien errezetak. Alatabe, hau, badauz, ume batzui, esakola gustatzen igual, ez dakit, saporeagatik edo testuriagatik, nahi xau daue, ez dakit, donut batzuk edo, gaieta batzuk edo, olako zehuz. Eta, nik bakit zure umiak jatun onak diela, baina, bueno, umia die, baina alatabe jatuna die. Eta, zuk noiz baitz alatabe erabili dozu teknika hau? Beio, egazkina ze ondo! Egazkinaren teknika. Gaur, bakizu teknika hori zein dan gaur? Zein? Gaur egun zein dan egazkinan teknika? Zein? Mugikorra jartzen diote aurrean holan, eta... Bai, azkenean egazkinan teknika, Carlos González pediatran arabera, ez da bape ona, umian dako, azkenean itxen dago, hori, umia entretenitzia, estimuluekin eta entretenitzia, eta bitartean, jaten dago, baina... Baina ez daki zertan ari da. Hori da, ez da konturatzen, ez? Orduan, zigorrok esan dagoena gaur pantaiena ja, hori beste gai batera kontziko, bestela gaur ez du programa bukatuko, baina bai, egazkinana, nik enak isera intxarra zen, nik petzatzen ze politxa zala. Beti, a ber, beti erabili izan da, eta egia funtzionatzen duela. Honek ez da, manipulazio teknika da. Egia, zuk ez dezagun esageratu, ez? A ber, nik pediatra hori ikusi izan ditu bere bideoak, eta egia da, gauza askotan, bueno, onartzen dudala arrazoi izan dezakeela. Gero egunerokotasunan hori praktikara jartzea, ja, bueno, gauza batzuetan, gauza batzuk erosten diziot, eta beste batzuk kosta haitzen da. Orduan, bueno, pediatra honek bebai dino, lehenko gurean, justo gainera honen inguruan ingaben berba, umia ez bihartzea zehose jatera. Hau da, aldau bat txarto erlazionatu, zuk umiai zagarra bihartzen botzazu jatera eta zagarra ez jako gustaten, hartukotza mania bat zagarrai da ezingo dau jan egun osoan. Orduan, umiai, bere sentimenduak edo onartu eta alternatibat eskaini. Igual, zagarra eskako gustaten, zapori eskako gustaten, edo testuria, beste fruto bat, udare bat, edo banana bat. Baina, alternatibak eskaini da, zehoz ez bajako gustatzen, bai, ulertu zezu heldua zaren bezala, badauz gauza batzuk, igual ez ditzuzunak jaten. Bai. Hori, eta hori etxean erakutsi behar da norbera egiten hori. Ze hori zematek guraso ikusten duzun, beraiek, ez, nik azalore ez da, baina ni ez emeniak azalorea jango, eta nik norberak, ez, hori, zuk jan behar duzu lehenengo eta behin azalorea, zure semia jateko azalorea, ez? Eta irakurren biozu, nahi baduzu umiak irakurtzea, edo gura duzu lehen esan dugun pantaiak ez erabiltzianak, nik bai ulertzen dut. Eske ume honek pila bat pantaia erabiltzea ditu. Da, zuk egiten duzu. Etxera heltzen zaren bakoitzen, mobia goten bazara behitzen, bikotia zurekin berbaiten dazu mobia behitzen, umiak be. Bueno, hemen, irin pixka gehiago, Doramonen gure sabeltxoan. Poltsiko magikoan. Eta hemen askoz gehiago ez dio botako, ikusten diozu, oraindik txaskorra da, baina hau gero pausatzen utziko du ordu erdi, eta eskuak olioarekin bustiko ditugu, eta jongo gara, bolatxoak egiten, bolatxoa gero, kusiko zointxe, zulotxo bat egin, eta itxuak... Hauek ez dira itxuak izan. Hauek ez dira itxuak, guk roskillak egin behar ditu. Bueno, utzi guzu hau honi ondo nazten, holako ore trinkoa lortu arte, eta gero eskuekin pixka landuko du, olioa eman ondoren, eta jarrituko du. Torreko gara frigitzen, hauek. Alezek esan dit, 3 dozena einara arte ez gelditzeko. Gerat gatuz. Egia da bitu, iten duzu holan zulo handi bat, eta ero pustu iten di, eta honek geratzen dik ero txikitu iten da, ja, ez da gizan bat inditxun, batzuk bai. Honek garai bateko donutzak.
osasuntxua. Bueno, donutza ere frigituta jaten da, azkena. Hau edia, lehenengo ditua, Patri, platertxo bat ja, erroskillak, labian ite ditxu norbait, badago errezetan bat labian eitzen dira? Hau labian inalda, berdin. Bai. Nahi izan eskero. Baina, bueno, donutzak ere labian inaldie? Bai. Berdina da? Ez. Arrantzak frigituta jaten die, oso goxuak. Egosita janaldie? Bai. Berdina da? Ez. Beste produktu da, nitzako frigituak ematen die beste ikutu bat. Emototza, bai. Bueno, hausek, atako itxut, gure roskiria frigituak, badaude, hau mendio bat inaldu honekin, eta mentxe, daztatzeko prez, anis roskillak. Ara, honekin, bitu lehen, lagenia patxarra erabili izun hortan. Hau ingotzetan mendik, bale? Bai, Patri, esanak, lagenia roskillak, inaldi, ez? Beste patxarra botatzen dio. Hori da. Hakin, ingo itxugu. Honek ata ingo itxugu. Bai, igual bai. Erre baino lehena, ez dela kejatuko die gero. Eta hauek gaur, barrura jungo die, makillajenako, mantenimendurako, nahi dutenen guztiendako. Hau ere, beroa ez da jan behar. Esaten dute. Ez. Osa, utzin bida osten. Utzi barra osten. Gu denboraik ez dago, biharko saioa prestatu bardako gu. Bueno. Eta, bueno, roskilla janez, agurra esango dugu gaurko saioai. Zer gozko rotearen, Biarte.